Elizaldia etxaldean Gamarten Leirek eta Maitek errezibitu gaituzte. Duela 35 urte inguru ireki zituen ateak egun urdaitegian erreferente den enpresa honek, aitzindarietako bat Ipar Euskal Herrian. Beti badugu xerri askutza, hori segitzen dugu, hori badugu hiru leku, xerriak azteko. Eta orduan, hastapenean egiten ginuen Lagun horren etxean hasi gira, bi xerri hastean, 3, 4, 5, eta gero handitzen aizen, merkatuak egiten ginitien saltzeko, hemen Donibane Luizunen, Bokalen, Ustaritzen, Baionan, hemengo merkatuetan. Eta momentu batez bere Lagun horren zatsobera lan zen, eta montatu genuen gure ateliera hemen etxe berekaldean, berginen gure lehen ateliera montatu, eta hola seginen, beti segituz, 10 xerri hastean, 5, goi, meki beti ari zangira hola saltzapenak garatzen ari. Izugarri handitu da enpresa egun 85 langile dira, eta seme-alabek hartu dute segida. Transmisio horretan baina badute genero estereotipoen adibide bat. Behar du, mutikoak behar du hartu produkzionia eta neskak behar du hartu gestionia. Eta aldiz kontrarioa da gure etxean, eta historikoki hola pasatu da, lehenik arribatuta eta produkzionean hasi da, eta geroztik segitzen du, eta ondotik dinda eta gestionia emandako gu orduan. Eta ontsa pasatzen da, bakotxa badu bere rola, gero ez dira mugatuak, bakotxa behatzen du ere bestiak egiten duen ere, behar da ere elgarrikin lan egin, baina ez da lan postu batzu, finkatu behar, aintzinetik, zu emaztea zira eta zu mutikoa, eta horako postu behar duzu egin. Zinez, ideia zen neska paperetan eta mutikoa produkzioan. Zinez, hori iduritu zaukun, me alta neanaiak tanik biek gure lan postuen hartzeko eman ditugu horrenak, lanak, eta zinez enik iruditzen zatan botatzen ginuela egin ginuen lan guztiaz baitzen seksu hona leku honean, eta naiz eta izan kompetente, untsa pasatu eta emaitzonak ukan. Duela gutxi, Pays Basque Industri taldean sartu da Leire iparraldeko enpresa buruen taldean eta eskoletara ere joaten da belaunaldi berriak motibatzera. Industrian, agroalimentarian ez dugu ez da hainbeste erretxa langilearen atxemaitea, me industrian oino piexo da, eta nitz txatzen dira erakustia gazter, industria ez dela hitz gaizto bat, eta ere sustut ere bat dituzte neska faltak. Ordean, txatzen dira nesken seka joitea, eta gu xerrikian ez da egiten, sobera, horiek bat dituzte formazio zentroak haien entrepresetan, batzu bizigarri urruna abian dira, atxemaiteko diendeak, emazte bakarretan iz administrazio kontseiluan, eta gizonekin iz, gizon guzi horiek usatiak dira erantzutea seksismo aferer, justifikatzea emazteak, eta zinez helburutza dute, eta entzatzen gira ere emazten egoera igaitia, plafon de verre hori aipatziko da alaikez, eta alaike emazte bakarretaniz olako kontseilu administrazioetan, baina hola da eta... Emakumeen lan estereotipoekin amaitzea eta kristalezko sabaia gainditzea ezinbestekoa da Maite eta Leirerentzat. Etxeko mozkinekin ere hemen bizitzen alzela eta balore gehiago emanez, lan postua sortuko zirela eta diendak hemen bizitzen alziren eta lan postu gehiago izan zirela ere emazteen zatzen. Eta mutikoak askia ize atxematen dute lana, bai garraioetan, bai bastimendian, bai ofizio edo laborantxan ere, hainitz ofizio bai dituzte, alaike neskak ez dituzte hainbeste eta bere transformazioan, saltzean eta badituzte kalitatean ere badituzte hainit lan postu eta interesgarriak, guziz gauza desberdinak egiten ditugu, aski interesgarria da, berdila motivatu neska horiek. Lan moldeetan ere egungo gizartearekin egokitzea ezinbestekoa dela uste dute. Deia ordu
definituak, ez da gehiago, ez dira gehiago egunak, ezin bukatu egunak, ez dira badira ekipak, badira anitz antolakuntza, baditugu guk anitz jende lau edo lau egun terditan. Eta hori zinez, dola 15 urte, zen bate gai bat ere jendentzat. Eta hori izan mutiko edo neska, aurrak ukan edo ez, mem dantistarentzat, ukaitia ibiakoitz batez, desafio bat da gaur egun, hemen, mem barnekaldean, ukaiteko itzordu bat. Pasioz lan egiten dute hamarkada elizaldian eta pasio horren emaitza da belaunaldi berriek hartu duten segida, gogo berarekin lan egiteko asmoz eta etorkizunari mugarik gabe aske ilusioz so eginez.